Ikusentzuleok, kaixo eta ongi etorri irailaren 25ko hauteskundeen atarian prestatu dugun elkarrezketa saio honetara. Herritarrok irailaren 25ean Eusko Jaurlaritza berria aukeratzeko hauteskundeak izango ditugu. Bertara aurkezten diren alderdien proposamenak entzuteko garaia izaten da kanpainako garaia hau. Eta gure platoan ere horixe egingo dugu. Egunero alderdi ezberdinetako kideak ekarriko ditugu, bakoitza bere proposamena azaldu dezan. Gaurkoan hasteko Alderdi Popularrari egingo diogu tartea. Horretarako, Juana Bengoetxea, Alderdi Popularraren Gipuzkoako zerrendan bigarrena, gurekin daukagu. Kaixo Bengoetxe andrea, eskerrik asko gure gonbidapena onartzagatik. Ongi etorri. Eskerrik asko zuei, benetan estimatzen dizuetala konbidatzeengatik. Irailaren 25ean esan dugu hauteskundeak izango dira, Eusko Legebiltzarra aukeratuko da. Ze berezitasun dauka kanpaina honek? Nola dijo aurtengo kanpaina hau? Nire uste bereiztasuna da, noski hemengoak direla. Eta baita, nik uste dut berria den fuerza berri batekin ari gera kontatzen, hau da Podemos. Eta nire ustez hori da gauza ezberdintasun nagusiena. Madrilen gobernu osatzeko lanen ari zarete, alderdi ezberdinak, horre nola eragingo die hemen hauteskundei, irailaren 25 hauteskundei? Bueno, dakizu zer, Madriden normalki zuen gobernu administrazio zentralan ez zuten hainbeste alderdi normalki. Baina gu geu hemen Euskadin ohitura daukagu. Adibidez, oso normala izan da, municipio batian, plenoan, lajan ezazu kontatu. Ea zegoenean, baita Bildu, baita Ezker Abertzaleak, baita Partido Popularrak, PSOE, PNV, hori da 6 alderdi. Eta hori izan da geuretzat gauza normala. Eta orduan akordioa lortzeko gu egin dugu ez dakit demokrazian zehar. Horregatik guretzat ez da izango hain gauza berria. Madrilgo egoera horrek, eragingo aldie, hemen hauteskunde. Parkatu? Madrilgo egoera horrek, gobernu osatzeko egoera horrek, hemengo emaitzetan eragingo aldu. Bai, hemen izango dugu, akordioak egin behar dugu, eta egin dugu, eta ohitura daukagu, bai. Hauteskundeen atari honetan beste hizketa gai bat, lerroburu asko bete dituen beste gai bat, Arnaldo Otegiren inhabilitazioa izan da. Auzitegi Gorenak hala erabakita ezin izango du, EH Bilduren lehendakari gai izan, nola ikusi duzu erabaki hau? Bueno, geure ustez, justizia bete behar da. Eta orduan legea esaten duena, gu izango gea ados berarekin. Eta sententzia hori esain bazuen 2022 uste dut ezin da Arnaldo Otegi presentatu, pues egin behar da azeptatu. Zuei dagokizuna, Alderdi Popularrari dagokionean, Alfonso Alonso izango da, lehendakari gaia, ibilbide politiko luze izan du. Gaztezko alkate izan zen, osasun ministro ere bai Madrilen. Zergatik da Alonso jauna lehendakari gai ona? Bueno, Alfonso izan da nahiko ministro berezi bat zeren eta bera beti bizi da hemen Gasteizen. Badago beste ministroak Madrilera joaten die eta hor bizi die eta bar. Ez. Alfonso Alonso familia beti bizi da Gasteizen. Eta bera fanzen astelenean lan egiteko, baina ostiralean etxera. Orduan, beti izan da lotuta bere hiriarekin eta baita noski Euskadikin. Eta horregatik ez da izan hain zaila beurentzat. Eta alderdiak hemen behar du Alfonso Alonso, pues hemen izan behar da. Gaztezko alkate zela, Alonso jauna, lokal bat merkatu prezio baina askoz ere garestiago errentan hartzearren zigorra jaso zuen auzitegien aldetik. Honek ez du baliogabetzen lehendakari gai izateko? Pues mira, nik uste dut egoerak dire askoz ezberdinak. Eta normala da bakarrikan gai bat ikustea alde batetik, ez bestera. Edozein desizioa ez da hartzen, zuk ez dezu hartzen desizioa zigortzeko inoiz ere, baina ona izateko baizik.
Orduan, ni ziur nago hemen lehendakari bezala, bera segituko da bide hontan. Oberena lortzia hiritarrentzat, markatu. Alderdi Popularraren programa ikusita, begiratuta, pixkat aztertuta, arazo estrukturalak dituela aipatzen ez, Euskadik arazo estrukturalak dituela. Zein dira arazo horiek? Arrazoiak estrukturalak, gure ustez hemen Euskadin dugu hogei bat gure gainean nahiko beltza, nahiko beltza, beti gai betiko gaiekin. Enortasuna, bere jabea. Buru jabe. Eskerrik asko. Independentzia. Eta gure ustez, hori ez da lehentasuna. Lehentasuna da enplegua, lehentasuna da osasuna, lehentasuna da hezkuntza, lehentasuna da aber nola moldatzen gea gure barnean. Zeren eta momentu hortan, PNV beti esaten da, centralismo de Madrid. Hitz egin dezagun Vitoriaren zentralismoaz. Hori hitz egin behar dugun bezala buruzkoa. Adibidez, Gipuzkoa, ez da bakarrikan hirugarren herrialdea. Da, hirugarren baita lortzeko, betetzeko bere beharrak. Eta orduan, gure uste, egin behar dugu nola moldatzen dugun gure artean. Eta hori da guretzat lehentasuna. Euskal Nazio eratzeko nahi horretan edo aipatzen duzue, nahi horrek gizarte arlorako aukera galarazi egiten dizkiola edo gobernu horrek. Zertan ikusten duzue aukera galera hori, gizarte arloko aukera galera hori? Euskal Nazioa eratzeko helburu ideologikoek gizarte arlorako gaietan galera bat eragite omen diote. Zertan? Pues, guk pentsatzen dugu, hori da, ez da gaurko mendeko gai bat, del siglo XIX baizik. Oain, ari gera joaten denok mundu irekiagora eta harremanak dire globalak gaur egun, eta guk ez dugu konprenitzen. Zeren eta ni euskotar naiz. Eta ni bezala euskotar naiz edozein. Ni baina gehiago inork ere ez. Eta ezer pasatzen zait izateko baita espainola. Ez da ezer pasatzen. Eta gero Europarra, eta gero munduren hiritar bat. Zer pasatzen da? Zergatik espainola izatea signifikatzen du ezin naizela izan baska. Eta zergatik baska izatea esaten du ezin dudala izan espainola ere. Guk ez dugu konprenitzen. Guk ez dugu benetan konprenitzen. Eta orduan, guazen mundu batera irekia, eta mundua beti euskotar eszenarioa izan da. Surfaten zea, edozein parte munduan, eta hor gaude, euskotarrak. Mundua da gure eszenarioa. Mesedez, ez egin paretak, ez egin bakarra izatea, bakarradia nola eramaten gaitu. Hori da gure planteamendua. Ekonomia izan da, kanpaina honetan, hautagaiek baino gehiagotan aipatu duten gai garrantzitsuetako bat, ekonomia sustatzea da, ekonomia indartzea da zuen asmoetako bat, eta horretarako aberastasuna gutxi bat zuen artean banatu beharrean, gehiengoaren artean banatu behar duzue. Edo banatu nahi duzue behintzat, nola egin daiteke hori? Bueno, leheno egin behar dugu rekuperatu. Zeren eta krisis hontan adibidez emango dizut dato bat, lanpostu galdu dute 18.000 autonomoak. Eta dakizu zer hainbat, zenbat bueltatu dira 900. Horregatikan, banatu baino leno,
banatu baino leno, guazen izatera geunden tokian. Hori da importantena. Oain dugu 150.000 pertsona enplegu gabe, hori da lehentasuna. Gero, banatzeko eta gero beste gauzak planteatzeko egingo dugu, eta eztabaida bat egingo dugu. Baina oain errekuperatu, bueltatu geunden tokira, hori da lehentasuna. Beste gaietako bat aipatu duzuena gazteen egoera da. Euskal gazteak dira gurasoen etxea beranduen uzten dutenak, eta 15.000 gazteek ere urtean utzi behar izaten dute Euskadi kanpora lan bila joateko. Zer neurri hartu daitezke honi aurre egiteko? Pues da berdina. Hemen lana bada, hemen geldituko die. Eta hori da niretzat oso punto importantia, zeren eta ni ama naiz. Eta orduan nire semia nerekin bizitzen da. Eta ni nahi dut berarentzat ni nuen bezala. Adizkide batzuk pixo bat lokatu eta independentzia eta bere bizia egiteko. Jangoiko esker, fanden urtean lortu zuen enplegu bat. Eta badoa. Pero, claro, ni izan naiz suerte izan dut. Baina badire pila bat fan behar direla. Eta dakizu ze, fan dire preparatuak diren onenak. Adibidez, beste examplu bat nire familian. Nik daukat nire aizpa dauka 2 seme. Dire ingenieroak. Bat nago NASAn, ez da beka batekin. Beste bat dago Madrilen, eta bat bakarrikan gelditu da Bilbon. Hori da penagarria. Eta horregatikan, hori konpontzeko zer egin behar dugu. Lana sortzea. Hori da erantzuna. Gazteak joan egiten direla aipatu duzu, baina gizarte laguntza jasotzeko asmoz atzeretarak ere etortzen dira ona. Nola baiteko dei efektu edo antzematen duzue, nola aurre egin genien zaioke dei efektu horri? Esaten dezu adibidez RGI eta barari gizea hitz egiten. Beitu, gugea oso gizarte solidarioa. Eta emango dizut, ejemplo bat, trasplantiak. Donación de sangre, ni naiz, odola donante bat, ni bezalakoa, jende pila bat. Eta abentaiarekin. Guk degun oso maiz odola da donante universal, zero negatibo. Horregatik handegu esto behar haundiagoa. Baina, esaten dugu justizia izan behar da. Justizia. Zeren eta kaletan faten basea, ikusten dezu jendia ari da lan egiten merkatu beltzan eta baita kobratzen. Eta gero zuk ikusten dezu beste egoerak ez daukate ayudarik ere. Orduan, guk nahi dugu, lege berri bat, banatzen dela egoera denak, adibidez, zuk ezin dezu nahaztu, biuda bat, bere laguntzarekin, beste egoarekin. Bakoitza bere tratamendu berezia izan behar du. Eta nahi dugu legu bat ayudak izateko mas justagoak. Zeren eta gugea oso gizarte solidarioa, baina jendia ez ba du ikusten justiziarik, galduko dugu hori, eta penagarria izango da. Gizartean beste kezka iturri bat, pentsioen gaia da. Guk behin baino gehiagotan ikusi ditugu pentsiodunak kalean protestan, pentsioduinak eskatzen. Orain 50 urte inguruko herritar bati nola ziurtatu diezaiokego jubilazio iristen zaionean pentsioduina izango duela? Horregatik da gure lehentasuna berezia. Lanakin. Badago jende asko lanian askoz hobeto izango da pentsioen aldetik. Esan behar da, gaur egun Euskadin ezin dugu ordaindu gure pentsioiak. Guk pagatzen dugu gure pentsioiak
Espainola solidariarekin. Gure defizit da, nik uste dut, atzo edo etzi zegoen egunkarietan. 2.800 milioi euro, gutxi gora bera. Eta degun tresna bakarra da jende gehiago lan egiten. Horregatik esan dut, gure lehentasuna, lehena da enplegua. Hori da konpontzeko gauzasko degun tresna. Eta horretarako enpresak lagundu beharra edo ikusten duzue, nola lagundu behar dira enpresa hauek? Bueno, enpresak lagundu beti jendia pentsatzen da subentzioak eta bar. Eta gu ez dugu pentsatzen hortaz. Gu nahi dugu da trabak kentzeko. Adibidez, Madrilen komunitatean sartu da legea esaten. Ona etorri aldira edozein enpresa eta edozein rekizituan Espainian zehar. Esan nahi dizut. Andaluzian badauka bere rekizituak. Pues etorri ona, rekizito horrekin. Guk onartzen dugu. Zati bakarrikan dauka bere rekizito bereziak. Enpresatarako da oso zaila. Orduan, lagundu, baina hobeto da trabak kentzeko. Kendu dezagun trabak. Egin dezagun gauzak aixak enpresatarako. Lehen sektoreak ere bere garrantzia badauka zuen programan. Itxasotik bizi den jendeari, lurretik bizi den jendeari, nola lagunduko diozue horrelako jendeari? Beitu, niretzat da oso gai maitatua, zanetan ni daukat nire baratza eta bar, eta egiten dut lana, eta niretzako oso importantia da. Oain dela, ez dakit urte bat edo urte terdi bat, diputazioak atera zen berria oso erruak eta bar esaten. Oain, 160 lurra Gipuzkoan da basua, da naturaleza. Ni ia negarra ari nintzen egiten. Horregatik esan nahi du, lehen sektoria ari da desagertzen. Osea, 160 lurra basua izatia, niretzat ez da ezer kontzen izateko. Porque ordun nola lagunduko diogu. Gure ustez, izan behar dugu prestigioa. Ni neu Irunen beti animatzen dut egiteko Bidasoako marka. Banoski, lehenbidez edukazioekin, hezkuntzarekin. Behar dugu benetan eskola bat eta errekonozitutoa, FP2 edo horrela, jendiak ikasteko nola atera dute ekonomia lurraldetik. Zeren eta ekonomia gabe ez da izango progresua. Orduan behar dugu eskola prestigiosoa eta baita lagundu behar dugu hori bai subentzioarekin eta behar duten gauzarekin, zeren eta ekonomia izan behar da ondo ekilibratua. Bai industria, bai zerbizioak, baina baita ere lehen sektoria. Eta guretzat da oso gai maitatua benetan. Beste gai batzuekin aurrera egin behar dugu, denbora ere aurrera baitoa. Euskal Abertzaletasunaren alternatiba, izan nahi du Alderdi Popularrak. Ze alternatiba eskaintzen duzue? Nori? Abertzaletasunari, Euskal Abertzaletasunari. Emozioak eta sentimenduak errespetatu izan behar dira. Ordun, bakoitza bere sentimendua eta bere emozioa ahaldu izan, eta
denok babestu behar dugu denok. Babestu behar dugu denok. Zeren, eta badegu gauzasko elkartzen gaituztenak, eta badire beste bat banatzen eta baztertzen dugu, baina denok babestua izan behar dira. Hor elkarbizitzari ez, ematen duzu garrantzia? Elkarbizitza noski baietz. Hori ez da esan nahi, ados izango gehala. Baina hitz egin eta elkarrizketa noski baietz. Zeren eta gu gea gizarte bat. Gu ez gea bi gizarte. Gu gea gizarte bat. Eta politikoak egiten dutena izan behar da babesteko edozeinek. Etak ekintza armatuak utzi zituenetik ia 5 urte pasa dira, euskal presoak oraindik ez daude, euskal espetxeetan, biktimen inguruan lan asko eginda, bai gizartean bai alderdi politikoek, honen inguruan, Espainiako gobernuak, PPren gobernuak, ez du horrela pausurik eman, zenbait sektoretatik, batez ere sektore abertzaleetatik, egotzi zaio geldi egon izana alderdi popularrari. Bueno, sentitzen dut, baina behitu. Guk hemen Euskadin, pasagean, dauka zerbait berezi, gauza berezi bat dauka. Hau da, irreparable dela. Ez dakit nola esan euskaraz, irreparable. Ezin da... Konponezina? Konponezina. Zergatik, zeren eta ez badago norbaitek hori gure gizartean egiten du solu bat. Ezin da konpontzeko. Orduan, zerbait irreparable denian, zuk hartu behar dezu ikuspuntu bat. Edo zuk ikusten dezu errugabe bi ikuspuntotekan edo errudunak ikuspuntetikan. Sentitzen dut, guk eskolan gaudenian bi ume ari dira borrokatzen eta bar, eta irakaslea etorri da eta esaten du. Benga, guazen, adizkida izan behar dugu. Eskuak. Eta hori da una. Baina problema da, zerbait konpondezina izaten denean, cuando alguien ha sido asesinado. Hor, Arantxa Quiroga saiatu zen, beste alderrekin hitz egiten, bizikidetzaren aldeko proposamen bat egin zuen, eta azkenean, bi egunen buruan dimisioa aurkeztu zuen, hor alderdi barruan. No, problema da, berak, nire ustez, berak, erabili zuen hizkuntza guretzakot etzen apropiadua. Eta esan dugu hori, eta bera erabaki izun dimisioa. Baina, nire ikuspuntua beti izango da errungabekoak. Eta orduan, beste partetikan nik ez dut gorrotatzen, parkatu. Eta ez dut ezer esan, baina justizia bete dezala. Bete dezala justizia. Hori da eskatzen, duda gauza bakarra. Beste gai bat, kanpaina honetan, alderdi guztien agotan dabilena, Gernikako estatutuaren egoera da. Gernikako estatutua berritu beharra aldago, jakin da orain transferentzia guztiak jaso ez ditugula. Nik uste dut estatutua aldatu aldaba noski baietz. Edozein gauza hobetzeko. Hobetzeko baden, edozein gauza aldatu alda. Estatuto baitare, hitz egin dezagun. Nola ahal dugu hobetu dugun egoera. Baina ez bakarrikan Euskaditik esteriorera, baina baitatik barnera. Nik esan nun bezala oain dela gutxi. Nola konpontzen dugu elkar hobeto. Hizkuntza politika da beste gizartean bolo-bolo dabilen beste gaietako bat, lanpostu publikoa deskuratu nahi duenari euskara eskatu barraltzaio? Bueno, nik uste dut, nik ez dut, nabaritzen da, nik ez dut ondo euskaraz egiten. Ni beti kontatzen dut, zeren eta da examplu, ez?
Ez ni oso importante naizelako, baina examplu bat da, nire familiaren examplu. Nire berramona etzekien gazteieraz. Nire aitxona bientzat. Nire aitak bakarrikan gazteieraz. Ni nire euskara behartsuarekin saiatzen ari naiz. Eta nire aurrak dire elebiduna osua. Hemen, gizarte hau egin du esfuerzo izugarria. Eta nire ustez denbora etorri da eskartzeko esfuertzu hori. Baina, eta badago gauza bat nabaria eta argi eta garbi. Edozein euskal pertsona aldu administrazioekin edozein hizkuntza harremanak izatea, edozein bi hizkuntzak direla ofizialak. Baina, izateko lanpostu bat administrazioan geure ustez rekizituak dire, hain zaila lortzeko, adibidez, jende gaztia, ondo egiten dute euskaraz, ondo, beste pariente bat, premioak lortu du euskaraz konposiziotan. Ezin duega pasa. A ber, geure ustez badire lanpostu pila bat, behar dute erraztasuna hitz egiteko ez da pertsonekin eta bar. Zergatik eskatu hain goia dela. Gure uste hori ikusten behar dugu berriz. Zeren eta da, como entrar en una secta, ega lortzeko. Eta jende ikastolara fan den jendia, eta bar. Adibidez, Irunen, pues ez da oso hiri euskalduna. Eta zer pasatzen da, udaletzera sartzen diren pertsonak lan egitera, ez dire irungoak. Zergatik, zeren eta maila da hain altua ezin dutela. Orduan, errebisatu behar dugu mailak. Irailaren 25 izango dira hauteskundeak, ondorengo egunari begira jarrita edo hauteskunde egunari emaitzei begira jarrita, inkesten arabera 8 parlamentari inguru lortu ditzakezue, egun 10 dauzkazue, atzera begiratuta zenbakiak handiagoa ziren parlamentari gehiago ez zeneuzkaten, zer gertatzen ari da gizartean, zuen mezua ez alda ulertzen? Bueno, guk konprenitzen dugu dena. Guk hemen dugu gure zeinen alternatiba gehagu. PNV-koa. Orduan, PNV dauka, fama dauka, gestor oso ona izan dela, eta generalak guri botatzen dugun jendia autonomietan aldu botatu PNV-ra. Eta orduan, gure lana da mostratu nola gu ge alternatiba, eta alternatiba askoz zigurragoa. Eta ze datuak ematen dugu, adibidez. Legislatura hontan Urkulluk ez du bat ere medida bat hartu ekonomian aldetik. Ez bat ere. Eta, klaro, hori ezin da. Ze beste datuak dugu. Sincero izan behar geha. Katalunian dagoen bezalakoa. Eta gure ustez, hori kutsatu alda Euskadin. Eta gure ustez, ni konprenitzen dut, badago beste iritziak, baina gure ustez hori da oso txarra Euskadirentzako. EAJak ala beharko balu, Iñigo Urkulluk ala beharko balu, lehendakari izateko, zuen parlamentarien bota jasoko luke? Dakizu zer hori da zientzia fikzion. Baina nire ustez da, Bildu eta Podemosekin akordio bat, baino leno, hobeto da. Kromo aldaketa zera hitz egiten da, Madrid eta... Ez kromo aldatzera, guk ez dugu aldatzen kromoa. Gu hemengoak gea eta hemen egiten dugu gure
gure erabakiak. Eta examplu jarriko dizut, Madriden zegoen Zapatero, gauza gure uste oso txarra zen Espainia osoa entzakotz, eta gu botua eman genuen Patxi Lópezeri. Gure erabakiak hemen hartzen duguna. Ordun, hau da nire iritzia bakarrikan, baina Podemos Bildu PNV-ren gobernua ikusi hobeto botua eman. Nire iritzia da. Hor, erabakitze eskubidearen alde dauden alderdiek, bai EAJak, EH Bildu, Podemosek, gehiengo zabala eskuratu dezakete parlamentu berrian, horrek bereziki kezkatzen altzaituzte. Parkatu ez. Berez, EAJak, Bildu, Podemosek, erabakitze eskubidearen alde daude, horiek gehiengo zabala lortu dezakete parlamentuan, inkesten arabera, horrek bereziki kezkatzen altzaituzte. Bueno, guri kezkatzen dugu euskal jendearen bienestar ondo izana, hori kezkatzen dugu. Eta edo zen gauza, horien kontra, geure iritziz, kezkatzen gara, bai, kezkatzen dugu. Ja, denbora bukatzen ari zaigu, amaitzeko, herritarrak zergatik bozkatu behar du Alderdi Popularra? Zergatik eman behar dizue botoa zuei? Bueno, nire ustez zaren eta gu babestuko degula edozein sentimendua, edozein emozioa. Inoiz ez du miedo sentitu behar. Hori lehen gauza. Bigarren gauza, zaren eta enplegua. Eta ondo izana, ondasuna, izango dire gure lehentasunak. Denok lana egiteko, bueltatu geunden posiziora, osasuna, hezkuntza, eta konkordioa baita. Ez sortzen puntos de desacuerdo. Egon bizi degula denok tranquil eta lasai. Ba, hoxe zen da guztia, Bengoetxe andrea, eskerrik asko, hona etortzeagatik. Eta parkatu nire euskararen gatik, Baina bigarrena da, eta etorri behar nintzen, eta nire euskara ez da hain izan behar zen bezala. Eskerrik asko, zure ahaleginagatik. Eta zure ikusentzuleok, hauexek izan dira, Alderdi Popularraren proposamenak, irailaren 25 hauteskundei begira, bihar beste alderdi bati egingo dugu txanda. Bihar Alderdi Sozialistaren txanda izango da. Besterik gabe, eskerrik asko zuen arretagatik, eta bihar arte.